Aimar Zubeldia, zer moduz? Ondo, ondo zerako. Hogei urte bizikleta gainean, besteak beste lehen Antxonek ere aipatu ditu, eta 16 tur, hori da, giro bat, eta 11 itzuli, Espainiako 11 buelta. Eta beste hainbat klasika, orain bizikleta era profesionalean uztea erabaki duzu, zer moduz bizi da Aimar Zubeldia? Bueno, ondo esan berko ez, lasaiago bizi naiz, bueno, nire bizitzako parte importante bat pasatu da, hogei urte honak izan dira, baina, bueno, azkenean nik hartutako erabaki bat izan da, horretan ere privilegiatua sentitu naiz ez, jende guztiak ez dauka, bagun, bere kirol bizitzaren bukaera, ba, berak aukeratzeko ba, aukera, nire ala izan da, eta bueno, horregatik ere sentitzen dut dena eman dudala, ez eitela barruen ezer geratu, eta bueno, alde horretatik lasai geratu naiz da, eta orain bizitza berrira, ba bueno, aklimatazio hortan nabil, ez? Bai. Eta zure bizitza berrian ere jarraitzen duzu bizikleta gainean ibiltzen? Dudarik gabe, nik bizikleta maite dut eta bueno, agian ba bueno, lehenago ba bueno, errepidean gehi ibiltzenean, erabate errepidean eta bueno, bizikletak baditu beste esparru batzuk ere, ez? Bai, mendiko bizikleta eta bueno, orain kirol gehiago, beste kirol batzuk ere praktikatzeko aukera badukat, eskia, arrauna ere bai, mila gauza, ez? Korrika ere egitea badukat eta bueno, saiatzen ari naiz, ba bueno, jarraitzen, ba bueno, kirola gustatzen zaidalako, baina gauza guztiak egiten, ez? Itxura txarrik ez dauka behintzat, eh? Badakigu besteak beste laizter berriz ere eskiatzera dazua zela eta kurioso da ze lehen, bueno, hainbat taldetan ibilizarenean ezin izan duzu kontratuz eskiatu adibidez, ezta? Bai, hori da, ez, bueno, gutamales Euskal Herrian, ba, bueno, elurra izaten dugu, baina ez, ba, adibidez Suizan, edo, bueno, izan dezaken bezala, ez, edo Austrian, edo, eta, bueno, ez gera, ba, bueno, hain jaioak eskiatzen, ez, eta, bueno, nik urte batzutan, ba, bueno, galerazita eukidut, eta, bueno, agian horregatik, ez, orain guztu sartu dut, ba, galerazita eukidudana, ba, orain egita dukalako, ez. Debekatutako hori guztia orain egiteko. Ari gara pixka bat enredatzen, Julen. Eta ezertan, edo aurrera jarraitu horretik ikusi barra daukagu, Aimarren ibilbidea laburtzen duen bideo bat. Ikusi. Nahi zuenean, nahi zuen bezala eta nahi zuen lekuan. Uztailan, lagunen artean eta Donostiako klasikan. Holaxe esan zion agur txirrindularitzari Aimar Zubeldiak. Baina agurtu aurretik, gure usurbildarrak garaipen asko lortu ditu. 11 Espainiako itzuli egin ditu, 16 aldiz turrean hartu du parte, eta behin Italiako giroan besteak beste. Txirrindulari lasaia, hitz gutxikoa, baina emozio asko batzen duena. Horrelase hitz egiten dute berari buruz tropeleko lagunek. 6 urterekin hepatitis batek bere etorkizuna markatu zuen. Garai hartan ordu asko pasatu behar izan zituen etxean, eta amak esan zion ondo portatzen bazen, errepideko bizikleta bat erosiko ziola. Eta begira, txintxo-txintxo portatu, eta Aimarrek bere lehenengo bizikleta lortu zuen. 1988an hasi zen profesional gisa Euskaltel Euskadi taldean. Baina azken urteetan Trek Segafredo taldean aritu zen. Errepidean bizipen ugari eta hunkigarriak izan ditu Aimarrek. Baina lasai, horrelako asko izaten jarraituko du. Izan ere bizikleta betirako egongo da bere bizitza. Eskerrik asko Aimar, irudi hori ere ez polita. Esan bezala zuk aukeratua gainera, Uztailean eta Donostiko klasikoa lehiatu ondoren. Hor bukaeran, txapela jantzita zure omenaldian edo arnasa sakon hartzen ikusten zaitu, ze izan zen, hunkigarria zuretzat? Bai, zaila izan zen egun horretan, ba, bueno, emozio guztiak kontrolatzea, ez? Une hori ere gauza sorpresa asko egon ziren, eta denak barneratzea zaila, ez? Gero konturatu naiz, ba, bueno, zein polita izan zen egun hori, gainera txapela ere, bueno, nire aitak jarri zidan, eta, bueno, zerbait berezia, ez? Eta, bueno, beti gogoan izango dudan, ba, unea izango da, ez? Zergatik erabaki zenuen, hauxe da momentua, hemen txeutziko dut ibilbide profesionala? Bueno, hogei urte eta gero, bueno, jakitu naiz, bueno, sortu du nahi zain naizela, horrelako kirol bizitza luzea edukitzagatik. Eta, bueno, azkeneko urteetan, ba, bueno, nire barruan eta, bueno, etxean ere, ba, konversazioetan, ba, gero eta gehiago ateratzen zen kontua zen, ez? Jakituna bat, ba, bueno, gazteak ere atzetik badatu zela, eta bueno, gero eta gero kostatzea izu, ba, bueno, maila mantentzea, ez? Eta, bueno, naturala da, ez? Azkenean, ba, norberak sentitzen du, momentu horretan sentitu nuen, ba, bueno, nire unea edo polita izan litekela, ba, bueno, horrela eta Donostian bukatzea gainera, etxeko lasterketan, eta bueno, egia esan, pasa ondoren nik uste dut erabaki oso ona izan dela, ez. Etxakoak aipatu dituzu, ingurukoen berotasuna ere bai, ingurukoena tartean herritarrena ere bai. Zu zarautzen bizi zara, baina usurbildarra zaitugu.
Hemetxe badauzkagu, erretiratu zinen egunean Usurbilen egin zizuten omenaldiko irudi batzu. Zorionak, Aimar. Zorionak, zure ibilbide, kiroli ibilbide oparoagatik. Jose Lez, zumetaren obra bada. Gure saiatuko gara, zoriontsu izan zaitezen. Mainotarago hori hau betirako jantzita eramango dela zuei esker. Haure momentu unkigarria, Aimar. Bai, hori da, ez. Gainera une oso politak jarri dituzu, ez. Bai, porratxekin, nera nahiare bertxotan, eta... Hori anaia zen. Anaia zen, hori da. Badakit gainera kostatzea jola... jende artean bertxotan aritzea, gustoko duen arren, baina badakit esfortzu egin zuela, eta hori da benetan sentitzen duelako eta zerbait polita ez. Orain egingo dugu 20 urte atzera, Aimar, zergatik bizikleta? Nik uste dut, nire gurasoak, batez ere aita, ikusten nolako igandero bere lagunekin irteten zela, eta pentsatzen dut, arra arek piztu sartu zidala, ez, barruan, ez? Eta gero, bideoan aipatu den bezala, hepatitiba jota egon nintzen, eta ni pentsatzen dut, erre eta erre ibiliko nintzela, bizikleta bat erosteko, eta amak ohean egoteko, lasai egoteko, aukera ikusi zuen, eskusa hori, ez? Gainontzean, berezko, segi. Egoten mazara, erosiko dizugu, eta horrela izan zen. Txintxo portatzen mazara, ekarriko dizugu bizikleta. Hori da, ez? Eta gero, Usurbileko eskolan apuntatu nintzen, eta pixkanaka, guztu hartzen eta ikusi nuen aukerak nituela profesionalizateko eta olaz izan dena. Berezko errestasunik sumatzen zenuen bizikletarako? Ez dakit ez, nik uste dut hasieran folaz bezala hartzen duzula. Txirrendularitzan ibili nintzen moduan, Usurbilen pelotan ere ibili nintzen, saskibaloian ere bai. Sentitzen nuen guztoko edo guztora sentitzen ditzela bizikletan. Gainera garai horietan lagunak ere garrantzitsuak dira, ez? Eta, nire kuadrilako hainbat ere txirrendularitzan zebiltan, eta, jolaz bezala hartzen genuen, ez? Juten ginen entrenatzera, eta, azte bukeraetan lasterketetara, gurasoen laguntzarekin, eta, zerbait, polita, garai politak ziren ahi ere. Piskanaka, hori xe profesional mailara iritsi zen arte. 20 urte atzera egin dugu, orain hain urruti ezakoen beste garai batera egin dezakun. 5 urte atzera, arritmia bat izan zenuen, eta bi hilabetez geldirik egotera behartu zintzuzten. Hori ere bizipen gogorra, ezta? Bai, kirol bizitzan lesioak dira, azkenean, ez? Kirolari bat entzako momentu gogorrenak esan liteke, ez? Zuk nahi ez dituzunean etortzen dira, eta kasu honetan arritmia bat, bihotza, gizue muskulu bat dela, eta... Importantea gainera, oso garrantzitsua. Eta, nire kirol bizitzagatik ere, errestientziako kirol bat atxerrendu aritza, bihotzak oso fibroso bihurtzen da, eta arritmi hori sortu zidan, ez? Eta, esan zidatenean eta diagnostikatutakoan, ez nekien, ez? Azkenean lesio bat zen eretzako, baina ez nekien berrez ere txerrendularitzara bueltatuko nintzen, edo ez? Gainditzen banuen, bai, bestela ez. Eta nik uste dut hor zegoela aldea, ez? Azkenean ezur bat puskatutakoan badakizu bueltatuko zarela, denbora kuestioa dela, baina bihotzeko kontuak direnean, azkenean denbora pasa behar du, eta tratamendu hori ere ondo erantzun behar diazu, eta zorionez dena ondo atera zen, bila bete ondoren azterketa bat pasa nuen, holter batekin 48 orduz bihotz hori kontrolatzen, eta pasatu zen, eta zorionez hemen jarretze dugu. Euske bihotz hona dauka, Aimar. Noski. Momentu egiten, hankek atxeden hartzen duten noski, burua jartzen da martxan. Zuk txirrindulari bezala, maila psikologikoan nola bizi izan duzu zure ibilbidea? Gogorra da, ez? Txirrendularitza, azkenean telebiztaz lasterketak ikusten ditugu, ez? Eta, sufrimenduan zauden eran buruak ere lan asko egiten du. Baina, are gehiago esango nuke, etxean egiten den lanen, ez? Entrenamenduetan, bai neguan kilometro asko, volumen asko sartzen da, eta eguraldi txarra dagoenean, bakarrek egiten diren ordu horiek, bidaietan, burua... ondo amoblauta buki behar da, eta hori ere landu beharreko gauza bat da, ez? Zure formakuntzan ere horretarako lana egiten da, eta zuk ondo erantzun behar duzu ere, bai, ez? Baina, nik uste dut
txerrendulariak normalean, generalean, burugorrak dira eta oso konstanteak, ez? Dira zarete. Bueno, horregatik iristen zarete, maila horietara. Claro. Pasatako gauza bat bezala hitz egiten dut, ez? Musika gustatzen zaizu? Bai, bueno, azkenean hoteletan ere ordu hildako ordu asko daude, eta bai pelikulak eta bai musikarekin, ba, bueno, betetzen den genituen orduk, ez? Zase musikari ze talde dira horrela zure gogokoak? Nik mitiko egiteko, oiek, Ertzainak oso gogoko dut eta nuen, eta bai. Ertzainakeko gari ezagutzen duzu? Bai, kuriosidades ezagutzen dut, eta bueno, badakit gainera bera txirrendezalea dela, egintza dela bizikletan, eta bai. Eta ezagutzen duzu? Arekin... Bai, pertsonalki ez da demora asko ezagutu nula. Ba, kuriosidades, begira garik, ze bidali digontzuleta. Kaixo, Imar, txirrendezaren jarraitzaile amorratu bezala, pena pixka bat bizi izan nun zure aurrena jakin honen. Baina, tia, oain aukera izango dut zurekin bizikletaz txango derbat egiteko Pirineotan edo, ba, Bilboko inguruan ditugu mendietan zehar, ez? Beraz, agur honekin jaso izu, nola ez, luzatzen dizudan gonbitea. Disfrutatu astean izan ibilbide berriarekin eta besarkada ez du da, txapeldun. Agur. Gombiatu zaitu arekin txango bat egitera bizitzen. Bai, itzordu egin daukagu. Eguna jartzeko dago, baina bai Bilbo aldean edo Pirineotan ere ikusi izan du gara eta seguri ibiliko gara. Geratzen bazarete abisatu, hartara guk bidaliko ditugu kamerak eta alias bidaliko dugu YouTuberako bideo bat egiteko eta... Dakistan grupe eta talde hori. Abeste jugu nahi zuen txetan dani. Segi ensaia zera! Nena, nena, Aimar! 2017an Zarauzko klasikoari izena aldatu zioten. Ordura arte Zarauzko klasikoa zen eta 2017an joan den urtean alegia Zarauzko Aimar Zubeldia klasikoa izatera pasa zen. Hori ere omenaldi polita da, ezta? Hori bai, ez. Badirudi azken urte hau omenalditik omenaldira pasatu dela, ez? Baina bueno, jende ezaguna, bueno, badakizu Zarautzen bizi naiz eta bueno, bertakoak ilusioa zeukaten, ba bueno, normalean omenaldiak behin erretiro hartutakoan izaten dira eta beraiek ilusioa zeukaten, ba bueno, aktiboan egonean, ez? Eta bueno, hori maiatzan izan zen. Izena nerea jarri zioten eta bueno, bertan ere omenaldi polita jaso nuen, ez? Martxan, behintzat. Baina aritu zinen? Bai, egin nuen. Ah, bai? Begira. Bai, gainera, ba, bueno, gonbidatu asko izan ziren, bai, Marien Lejarreta, Julian Gorospe, eta bueno, nere kirol bizitzan taldekide izan ditu hainbat eta egun polita izan zen. 600 lagun bildu omen zituen? Bai, hori da, ez? Azkenean, bai, trafikoagatik eta bueno, mugak jarri behar dira eta bueno, mugak guztiak harrapatu genituen eta guerean izango jote. 40 urte besterik ezitu zu, Aimar. Eta dagoeneko badaukazu zure izena daraman lasterketa bat. Tomaia. Etxean zure utxunea ere izango zen behin baino gehiagotan, ba horixe, lanagatik kanpora joan zarelako. Zer moduz uzartu dituzu lana eta familia? Urteekin bueno, sama handia gero eta sama handiago hartzen du asunto honek, ez? Bueno, nire alabek horrela ezagutu naute, ez? Beraiek 9 eta 6 urte dituzte, 20 urte egin ditut ara eta ona etxera etortzen, joaten, beti maleta egin, desegiten, hola ezagutu naute, emazteak ere bai. Baina, bueno, egia esan, bueno, beti lagundu izan du naute, beti apoiatu nahi izan duten naute, baina erabaki hau hartu ondoren beraiek ere gustora daude, ez? Orain etxean gehiago nago, lasaiago, nik uste dut eskertu dutela, ez? Berrez ere bon, aita etxera bueltatzea, ez? Maleta bingoagatik utzita hortxe geratzea, ez? Aldi baterako bitzat. Bueno, beraiek ere alauak aipatu dituzulako pozik egongo dira, ze begira, ze kontatu nahi dizut. Aitzatzu, ane, potolinak eta nik, zantzezak agu. Aitatxo, oso ondo geratzen ez ezin trekeko maiota, baina badakizu zer, guri gehiago gustatzen zaigu gure aitatxo berria. Gurekin denbora gehiago egoten zarenako, asko baita zaitugu, eta lehen, orain eta gero, emozionatu egin. Ez dira gure alabak, pensa. Jo, aitatxo berria gehiago gustatzen zaie, etxean. Bai, beraiek gainera hori transmititzen diate, ez? Nik uste ditut orain pozik daudela, aitatxorekin bueno, denerako kontatze daukatela. Gauza sinpleak egiteko, baina bueno, beraientzako, ba, bueno, leheno egin ezin dituena, kanpoan itzelako,
Eta bueno, gozatzen nahi naiz, ez, momentu hauetaz eta bueno, aurrerantzan ere espero dugu gozatuko dugula. Hemenik ere musu handi bana, Juletan, Zubeldia izango dira, haiek ere gaur behintzat ikusiko gaituztelako.